Bueno, fumigazioa ez da geuse ona osasunerako. Ez da segaitik, ez da selektiboa. Eta gu esate baterako gure basoak eta errekak kutsatu iten dire. Gure herrian bada auzo bi esate baterako bai Goierri eta Parisi hor jentea bizitzen direla. Eta horrek jenti bai animali daukatela. Eurek bakarrik ez dir bizitzen, baizik eta beren abereak ere. Eta osasunari buruz ari garela, berbetan ari garela, esan behar da zelan ura ere, gure etxeetara heltzen direna, publikoa izatea, ez pribatua. Gu beti eingo dugu osasunen alde negozio baino lehen. Eta gero bai frakinekin, bai ura eta bai fumigazioarekin. Zurekin, Busturiagara.